Atxaldeon. Berriro elkartu geha hemen Joan de Lizarazu aretoan, urte edo ikasturte berri honekin batera, berriro ere erakusketa hasiera emateko. Oingon, zurakin lotutako erakusketa badaukagu, zuran mugimendua bizituz izena eman diotena. Hau Lourdes Ulazia eta Ana Santiagoen lana da, eta behaiek rekorrido luzea daukateia, eskarmentu handiko artista die, pentsa, 82an uste dut sortu zen dutela zuen Amalurre tailerra edo elkartea, eta ordutikan ikusi izan ditugu hainbat eta hainbat esposiziotan, bai hemen ingurun, hemen, Zegaman edo hemen gertu, baita Frantzian, Madriden edo Galizian ere. Orduan, hainbeste urtetako rekorridoa eta gero, erabaki dute edo hemen dazkagu urretxun, eta gure aldetik zer gehiago, eskerrak eman, etortzeagatik. Eta aprobetxau, jendei esateko irailaren 30 arte hemen egongo diela, hasi gaur etortzeik ez daukezutena, oindikan badauzkazute egun batzuk. Eta zuei pasatzei zuetitza, zuek esplikauko zu eta erakusketa hobeto. Ni Lourdes Ulazia naiz, eta zaila da pixka eta hola bi hitzetan labur biltzea pixka, hemen dagoen lana edo bintzat gure asmoak, baina azken finean izan da urte desente haitu geha, bai gurra munduan, eta baita pixkat artistiko berez, artistiko zena ematen eta orduan. Oain ja, pixkat, azken finean, izan da, aukera izan dugu, guk egin indako lan hori pixkat erakustea, eta hori da pixkat, ez? Horretxo kulturetxeak eman digun aukera, hemen txe, hemen dauden piezak, batzuk, danetik dago pixka, adibidez nire piezai dagokinez, besti gustatu izan zait, egurra bere formak, berezeak pixka kontutan hartuz, horrei ere bere alde, sormenezko alde ateratzea, ez? Eta baita eskultura landuz, edo baita, beste tailare landu izaten dut, eta orduan, azken finean ere piezak horren inguruan dihoazte. Nik ez dute egiten lehenengo idea bat eta gero egurra bilatu, baizik eta aldrebez izaten dan. Ikusen dugu egur pieza bat, edo satitxoen bat, edo enbor bat, ola botata, edo askotan, eta hortikan ateratzen dugu ideiak. Akordatzen naiz adibidez pieza hau da aritza, eta zehon lurrean, olako ikuilu batean, eta zehon beltza, baina ni zeo zer ikusi nuen hortxe, eta eramaterik baldago, baietz, arrun hartu nuen, eta da hemengo aritza oso zarra, arbola segurazki 300 urtekoa izango zen, oso sondua da, eta arrun, hasi nintzen hori, tornoan jartzen, tornoan da, atornillatu edola, eta tornoa berez egiten du, bueltak ematen du. Eta arduan guk herramienta sartuz, materiala kenduz, eta gelditzen dena da gure lana. Orduan lana egiten dugu, kenduz, ez da zeramika hartzen duzu eta forma ematen duzu. Hemen ez, hemen egurra zatitxo bat, eta kenduz lortzen gelditzen dena hori da pieza. Eta hau adibidez, hemengo aritza, hau adibidez, hau da gerezia, hau Lourdes egindakoa gerezia, eta orduan, enbor batetik, moztu behar da motosierrakin, gero hori tornoan lotu, eta hor azten geha lanean. Eta depende egurra nola ikusen dugun, edo beta, edo formak, edo kolore, alde batera edo bestera, edo ateatzen da plano, edo plater zabalago, edo ateatzen da beste gauza desbordinak, ez da? Askotan ere, egurrei ze gertatzen zaion ere hori izaten da abia puntua, ez? Kasu honetan ere tximista bat joan zion, eta arduan hori aprobetxatuz, horrei pixkat indarra eman nion, ez? Bai pixkat gauza batzu landuz, eta bai eskultura pixkat landuz, ez? Eta arduan askotan igual izaten da, inspirazio hori izaten da, ez? Egur batek gaixotasun bat izan duela, eta arduan horrek eman dizkion, ez dakit, forma edo kolore bereziak, hain zuzen ere gaixotasun bat zeukalako, edo tximista batek jondulako. Hau da enborra, eta enborraren azala juten da horrela, ezta? Eta hemen justu enborra zuzen izan beharrean, zehon, bazula zeo zer sartuta, olako
Eta arunik egin nun apropos, hola kanpoaldea, eta arun hau gelditzen zen horrela, eta arun, karo, irekitzen denean, etzako da, ahoa edo zeo zer, hau da urkia. Eta arun, karo, enborrak ez dira zilindro bat, da zuzen. Batxotan badutela, holako azala sartu egiten da, gero atera egiten da, eta pieza ere horrela da. Hortxe ere, hor dagoena ere, hor azala naturala, borde natural, hau da, enborra horrela zeon. Hau da erdialdean eta hau da kanpoaldean. Eta egurra zeon nahiko errekta, nahiko... Eta hor, hola ikusten da oso ondo bere... Hau morea. Askotan jendeaz, zenba marrazkita, zenba dira, hau azken finean izaten da, askotan ikusi izaten dugu, arbol bat, edo zein arbol bati, atera egiten zaiola berruga bat dezela, ez? Eta orduan, pusketa hori normalian izaten dira, pixkat, giharrak zuzen izan beharrean, izaten dira, hola, txitsi, kiskurra bezala, ez? Kiskurtuta bezala. Eta horretik gero, lantzerakoan, eta, pixkat ere, indarra emanez nahi dugun horrei ere, ateratzen zaizkion olako zea puntutxok eta emateko, giharra izan beharrean badazkala olako, txitsi pixkat, pusketatxo txiki batzuk ez bezala. Oda, lizar baten tumore hundi bat, eta hori da, puntuak, ezkemen, hor gehiago ez ikusten dira. Hemen zan edena da pixkat ere, egia da guk, oso egur hola zuzen edo, baina ana eta baini, gehien gutzen zaizkiguna daia pixkat erdi zulatuta dauen horiek asko zen indar gehiago dauzkatelako, edo bintzat guri inspirazio gehiago ematen digutelako, ez? Eta gero ere, hor zaitasunak edo, alegin guztiak egiten ditugu, zul horiek eta dauden, ez? Biurrikeri horiek, pixkat mantendu alizateko, ez? Hau da pagua, eta hau da nolabait, ez dakit, guda baten, hemen ikusten duzue badagoela egurra sanoa eta inguruan dagoelako gauza beltza. Arbol hori normalen gertatzen da, bai arbola bizirik dagonean, bai egurra ja arbola moztuta dagonean. Azten da ondoak egurra kontra egiten, eta arduan egurra nahi du, bere arbola nahi du egurra babestu. Eta arduan babesteko egiten du alkohol bat. Eta arduan egiten du olako zirkulo batzuk alkohol horrekin, eta arduan hor gelditzen da egurra sanoa dago, alkoholak ez duela usten ondoa sartzen. Orduan hemen da burruka baten historia. Hasi dela ondoak ateatzen, egurra hasi dela bere alkohola egiten, eta oaindikan egurra gogorra dago. Bestela hori, eta orduan ja lehortuta dagoenean, ja ondoa ez da bizirik, baina hau uste malin badegu azkenean kortxo moduan eta desegiten da, eskuarekin desegiten da. Orduan askotan bilatu behar da gaixotasuna ere bere momentuan eta hau da pagoa adibidez, baina oso pago berezia, oso pago edarra zan una pasada.